Tatuaiak azalean egindako betirako marrazkiak dira. Tatuaiaren bat egitea pentsatzen ari bazala jakin prozesuak berak eta erabilitako tintak marrazkia iraunkor bihurtzen duela. Beraz, ondo pentsatu egin aurretik. Erabakia hartuta baduzu, marrazkia aukeratu eta artista tatuatzaileari esan. Berak lagunduko dizu, diseinuarekin eta tamainoarekin be. Oso garrantzitsua da, tatuaia egiterakunean, zentro homologatu batera hurbiltzea. Aldizka, kontrolak pasatzen dituzte eta higiene eta garbitasun segurtasuna bermatzen dute. Hala ere, ziurtatu profesionalak material esterilizatua, maskara eta eskularruak erabiltzen dituela. Zure tatuaia Bernan edo Bizkarrean nahi duzun aukeratu ez baduzu, jakin ezazu lekuaren arabera tatuaia egitearen prozesuak min gehiago edo gutxiago egingo dizula. Kontutan izan baita, urteetan zehar azala aldatuz doala, leku batzuetan besteetan baino gehiago. Beraz, irudia desitxuratu egingo dela eta ukitu batzuk behar izango dituela tatuaia lehen egunean bezain polita asaltzeko. Etxera heltzean tatuatzaileak esandako zainketa guztiak pausuz pausu jarraitu eta edozein eragozpenaren aurrean medikura joan. Adin txikikoa bazara, gurasoen edo tutoreen baimena behar duzula jakin eta odolemailea bazara urte batean ezin izango duzula odolik eman. Eta gogoratu, faktura gordetzea oso garrantzitsua dela. Hau baita gure berme bakarra edozein arazoaren aurrean.